Nafarroko Erretina Elkarteak Osasun Departamentuarekin eta Iruñeko Udalarekin elkarlanean glaukoma prebenitzeko kanpaina antolatu du martxoaren 7, 8, 9 eta 10. Kanpaina horretan, Nafarroko 15 herritako 29 optikarik begietako tensioa neurtuko diete, debalde eta aldez aurretik hitzordu eskatuta nahi duten personei. Martxoaren 12 ospatzen den glaukomaren munduko eguna dela eta antolatzen da ekimena, batez ere 50 urtetik gorakoentzat eta glaukoma dela eta familia aurrekariak dituztenentzat. Kanpainan sartzen diren optika guztientzat aldez aurretik hitzordu eskatuta egingo dira neurketak. Froga erraxa eta mingarria da eta minutu gutxitan egiten da. Parte hartzen duten optikak Iruñan, Alsasun, Ansoainen, Barainainen, Beran, Burlatan, Lizarran, Lesakan, Noainen, Zangozan, Sarrigurenen, Tafallan, Tuteran, Atarrabian eta Zizurren daude. Iaz 585 persona hartatu ziren eta horietatik 28, hau da 100%, espezialistarengana bideratu ziren begi tensio handia zutelako. Glaukoma endekapenezko patologia bada, begiaren presio handitzeak edo begietako tensioak eragindakoa. Begi barruko likidoak etengabe berritzen dira, baina gerta daiteke dranatze sistemak huts egitea eta begi barruko presio handitzea nerbio optikoak kaltetuz.